Kaixo egun, gaur Itzio teleberrian gaude Asier Zabal eta ni Juli. Esaten didatenez konexioa dugu Sudanen mendikarekin. Bai, Juli? Bai. Hemen gaude Itzioko teleberrian eta oraingoan Sudango herrialde batean gaude, Darfur izenekoa. Darfur, bitzaketa banatuta dago, iparraldea eta hegoaldean, eta haien arteko gatazka bat sortu da 2011ko abuztuaren batean hegoaldea herrialde independentea bihurtuko delako. Omar Hassan al-Bashir, Darfurreko presidentea ez du nahi hori gertatzea, hegoaldean petrolio guztia dagoelako eta iparraldean baizik ez dago. Horregatik, 2002an hasi zen gatazka hau, honetan, Omar Hassan al-Bashir laguntza eskaini dio iparraldeari hegoaldea ahultzeko eta horrela hegoaldearen lurrekin geratzeko eta petrolio guztiarekin geratzeko. Horrela, ez da izan eta Omar Hassan al-Bashir atxilotu zuten Osama bin Ladeni laguntza eskainitzeagatik eta hainbat hilketa egiteagatik. Hemen gaude Itzioko teleberria. Eskerrik asko, Endika. 2007ko abuztuaren batean hasi zen Darfurreko garbiketa etnikoa. Nazio Batuen erakundeak akordio bat lortu zuenean Sudango gobernuarekin, 26.000 militar eratzeko. Baina gatazka hau ez da izan musulmanen eta ez musulmanen artean, baizik eta musulmanen arteko gatazka. Esaten didatenez, Naomi dugu Sudango kartzelean Omar Hassan al-Bashir atxilotuta dagoen tokian. Aurrera, Naomi. Bai, kaixo Asier, hemen gaude Omar Hassan dagoen espetxean. Saiatu gara, baina ez digutela gazaltzen Omar Hassanekin hitz egiteko. Esan didatenez, Omar denbora asko egongo da espetxean, Osama bin Laden laguntzagatik. Eta esan dezakegu Osama bin Ladenen heriotzarekin zerikusia izan duela. Itzio teleberria zaudete. Duzuen bezala, Sudan da... no, ¿qué estás? ¿Qué estás? Pasatuko ditu kartelean, Osama bin Laden laguntzagatik. Omar Hassan al-Bashir Sudango presidenteak esan du puta malo. Esan didatenez, Omar denbora asko egongo